mehatzariak izeneko bertsio mugia jaso du, eta egilea Marruka elkartea Portugaleteko proiektu komunikatibo herrikoia. Mila euroko sari potoloa da, beraz etorri mesedez zuen berri, no? Bai, barkatu. Bide ikusiko dugu horrela eta gero etorri. Eusten dute iragana, zure eskuek amama, eusten dute iragana. Garezarrez galtzean kean, gure jolasean behan, jakiteko gozean. Gara izan